momentu hontan Bilduk zehaztuta duka bere jarrera eraikinari ze graduko babesa emateko, hau da, fatzada mantendu eta barnea eraldatzea albidetuko duen gradu bat da, eta horren aurrean oposizio guztiak ematen du babestuko duela eraikina bere osotasunean botatzea albidetuko duen jarrera bat. Hau da, bai PSek eta bai PPek babestu dute degraduaren ematea, eta EAJ eta PNVek errekurso linguistiko bat eginez, iruzur bat azken finean, ze gradua babestu du, baina erregimen espezial bat emanez, nun degraduak esaten duen bezala, fatxadak ere eralda daitezkeen, beraz, horrek atea irekiko luke eraikina eraitsi dadin. Orduan iruditzen zaigu bai PP-ren, bai PS-ren eta bai EAJ eta PNV-ren jarrera ez dela egokia hiritar guztion interesari erantzuna emateko, eta Bildurena ere, ba, bere txarrean jarrita onena izango litzatekeela uste dugu. Gu defendatzen duguna alden enean eraikina ez eraistea da, eta gutxienez fatzadak ez botatzea, eta ahal izanez gero, azterketa sakon bat egin da gero, barne aldea ere bere horretan birgaitzea. Horrez gain, interes partikular eta interes espekulatiboen gainetik, uste dugu Donostiar guztion interes orokorrari eragiten dion erabaki bat izan da, udaletxeak esku hartu beharko lukeela eraikin horren ongizatea bermatzeko, eta hiritar guztioi erabilera kultural bat ematen inplikatu beharko lukeela. Orain arte hainbat eragile aritu dira lanean, bai Donostiako eta Gipuzkoako ondarea besteko elkartea, bai Ankora elkartea, bai hainbat partikular plataforma baten bildu zirenak, eta 10.000-15.000 firma, hiritarren firma lortu zutenak eraikin hori eraitsi zedin, beraz hiritarren hitza argi gelditu da eraikin hori zutik mantentzearen aldekoa dela. Hemen arazoa da, badaudela beste interes faktiko batzuk, sade eraikinaren jabe alde batetik zuzenki lotuta dago hiri honetako udaletxearekin, eta interes horiek horren bidez txantaia egiteko borondatea erakutsi du orain arte. Ba, gure aldetik, besterik gabe, Donostiako eragile, kultura eragile, hiritar eta interesatu alegoken beste edonori deia egiten diogu, otsailaren 26an, aste azkenez, Koldo Mitxelenaren aurretik abiatuta egingo den manifestazioan parte hartzeko, ze argi duguna da Donostian aldeztarretikan 10araino zentroan ez dagoela erabilera kulturala bermatuko duen eraikinik, ekipamendu publikorik, eta ezin dugu pasatzen utzi alde batetik honek daukan, arte ederrek daukaten ondare izaeraren gatik, balio arkitektonikoaren gatik, baina baita ere hiritar guztio ditugun behar horien gatik, eta iruditzen zaigu, ba, ezin dela interes partikular eta interes espekulatiboak lehen etxi hiritar guztion ongizate orokorraren aurrean.